liburu baten aurkezpen ekitaldi batean, ez? Eta honekin batera, aitortza, nik uste eta aitortza, hainbat eta hainbat urtetan, buru belarri egon izan diran bai txistulari eta bai dantzari horiei, eta ekitaldi eta ekintza horietan, eta horien barne, udalak, bai parte hartutako kontu hortan, aitortz hori, zor zaion aitortz hori, neurri batean, ahalbidetuz, gaurkoan gerturatu gera, ezpata dantzari, zor zaion, begirune horri aurre egiteko. Honekin batera eta maila aurkeztu aurretik, esan beharra dago, irrintzi dantza taldeak eta Antioko txistulari taldeak, beraiek aurten 50. urte hurrena ospatzen dute, eta ekitaldi horren ingurun eta baitan hainbat eta hainbat ekitaldi ezberdin sortu egin izan dira. Horiekin batean, bata gaurkoa, esan deten bezala, aitortza hori beraiei eskertuz eta eginei. Eta guzti honen barruan, bai beraiek, irrintzi dantza taldekoek eta txistulari taldekoek, bai, aitortza hortan, eskaintza bat, gaurkoan liburu hauen eta liburu horren muina eta harima izan diran idazle eta margolariei. Eta honekin batera, Zumarrako udala buru belarri sartuta zinez proiektu hontan apostu eginik eta proiektu honen baitan bertan agertzen den Zumarrako eta ezpata dantzaren inguruko eta zer suposatzen duen horren inguruko aitortza hori. Nere eskuinean Endikal Zelai dugu, txistulari taldearen ordezkari gisa, nere eskubira Antzine Mendizabal, bera dugu idazlea, liburuaren idazlea, nere ezkerreta Josu Maroto, bera margolaria eta bertan agertzen dira hainbat eta hainbat dibujo horien sortzailea, eta ezkerreta Inez Aztiria dugu irrintzi taldeko ordezkari gisa. Ekitaldi hontan, esan bezala, 50. urte horrek batu gaitu danok gaurkoan liburu honen aurkezpen ekitaldi hontan, eta honekin batera esan beharra dago ekintza hauekin Zumarrako festei bai neurri txiki handi baten hasiera ematen diogula, ez? Bertan, esan bezala, Zumarragako eta ezpata dantzaren inguruko bertan Zumarraren muina degun Antio eta Antiori bertako Ama Birjinari zor diogun begirunea non eta erreflejo hori dantzari eta txistulariek amankomunean egiten duten ekintza hori, ekintza magiko hori. Una breve reseña para querer poner en valor el acto de hoy. El acto principal de hoy es la presentación de un libro en torno al 50 aniversario tanto de Irrintzi como de los txistularis de Zumárraga. Y en ese sentido también es un proyecto englobado dentro de esa celebración y es la presentación de este libro. Cederé la palabra para que puedan desarrollar, por una parte, los representantes de Irrintzi y de los txistularis, para que también expliquen un poco en qué consiste, en qué ha consistido este proyecto, y luego, como no, cederemos la palabra a los protagonistas principales, que son a los autores del libro, como he comentado, tanto Antzine como Josu. Eskerrak gerturatu zaten guztioi, gaurkoan ebai amankomunean da lagunen arteko bilgune ontara nola gerturatu izan zeaten, eta bertan, atxekimendu hortan, nik uste seinale eta keinu eta asko darela, eta beti ere ezpata dantzak eta Antioko Ama Birjinaren inguruan sortutako ikusmina honek azkenen baitu gaituela, ez? Eta honek ebai zer esan handia dauka, ez? Besterik gabe, hitza pasatuko diot Endikal Zelai, esan bezala txistularien ordezkaria. Bueno, denda bizi, eskerrik asko da noi, unotzat hortzagatik. Nik pixkat azalduko izuet ekimen honen jaiotza zein izan den, ezta? Ohituta gaude horrelako taldeek eta gure 50. urturrenak, 25. urturrenak eta horrelakoak ospatzen ditugunean beti liburu historikoak ateatzen, taldearen historia kontatzen dutenak edo
baina ez dugu kontutan eukitzen taldean, eta batez ere, bi talde hauek kontutan aukita, irrintzi eta dantza taldean adibidez, baditugula ume pilo bat gurean ebai, ezta? Orduan, beraientzako ere zerbait egitea, iruditzen zitzaigun aproposa izango zala eta beharrezkoa. Orduan, oindala, urte eta piko inguru, gutxi gora bera? Bai. Urte eta piko inguru, Antxinekin jarri ginen kontaktun, eta gure asmoak zeintzuk izango ziren komentatu genizkion. Hasierako ipuina zan agian ez hain, nola esango nuke, gero atea dan benetazko bitxi hau, askoz ere sinplagoa zan gure asmoa, ez genduen espero horrelako gauza borobil ateatzea. Eta gero, pixkanaka, Josukin juntzan, eta guzti hori, zeiten Antxine, eta hau da atera dana. Orduan, gure aldetik, benetan ez dut asko gehiago luzatuko, gure aldetik, eskerrik beroen abai Antxineri eta Josui, hartu duten lanagatik, benetan, ikusiko duzue, merezidu irakurtzea. Nik jada 3 aldiz irakurri dut, eta merezidu, benetan. Liburuari buruz hitz egiteko zehobe bere gurasoak baino, beraz, beraiei pasatzen dietitza. Arratsaldeon, estimatzen dizuten dira, propaganda egitea liburua saltzen hasi aurretik, propaganda ona egitea importantea da. Hasiera kontatu du nolakoa izan zen, egia esan niri enkargoa eman zidatenean, enekin liburu, ez nekin nondik heldu. Egia esan, banekien dantzari bat eta txistulari bat aurre ikusten nuen, protagonistak izango zirala, baina hortik aurrea ezin nun ez herrire irudikatu, eta azkenean pentsatuz, ezpata dantza pentsatu nuen izan behar zuela ipuiaren protagonista. Baina, ni ere eskerrak ematen hasiko naiz azkenera arte utzi gabe, noski, dantzariei eta txistulari bestela, seguramente guk segulan ez gandun lan hau egingo, ez zitzaigun bururatuko. Beraz, eskerrak eman, aukera hori eman digutelako, eta gure sormena martxan jarri dutelako, eta bidean asko ikasi degulako. Zumarragako udalari liburu hau egiteko bere gain hartu duelako aurrekontua eta bere baliabide guztia jarri ditulako gaur hemen egoteko. Eta hori esan da, esan ezinbestean egin behar gendula gaur aurkezpena Antion, ez? Liburu honen aurkezpena Antion tokatzen zen bai ala bai egitea. Eta interpretazio zentruak izateak ere badu bere zentzua. Azkenean, liburu hau Zumarragako ezpata dantzaren historiaren interpretazio posible bat dalako. Ez dut esango egiazko interpretazioa danik, ez dakit. Ni baino jende adituagoak egin ditu Zumarrako eta beste herri batzuetako ezpata dantzari buruzko saiakerak eta ikerketak, eta niri konbentzitu nagoena beti izan da konbentzitu edo sinesgarriena eta ederrena beti iruditu zait Juan Antonio Urbeltz folkloristak landu duen bidea. Eta seguramente asko maite detelako eta bere jarraitzailea naizelako bide hori aukeratu dut. Baina esaten duten bezala interpretazio posible bat besterik ez da. Eta, azkenean zein da interpretazioa, zer da ezpata dantza, ez? Zumarragakoa eta beste batzuk ere, bai. Urbeltzek esandakoaren arabera nik uste dut magia dantza bat besterik ez da, ez? Besterik gaur egun eman dezaken magia dantza, baina garai batean, kasi besterik ez zegoenean, zientziarik ez zegoenean, jendeak beste baliabiderik ez zuenean, magia erabiltzen zen gauza askotarako. Eta ziur aski denbora pasatu ala, esanai hori galdu edo lausotu eginda. Baina, nik uste dut hori izateko aukera handiak ditula ezpata dantza honek, magia dantza bat. Esan bezala, azpimarratzen dut, ipui bat da. Ipui bat besterik ez, seguramente. Saiakerak egina daude, ezpata dantzari buruzko saiakerak egina daude, hau baino lehenago. Baina, normalean historialariak eta pentsalariak ez dira frogarik gabeko lekuetan sartzen, ausartzen, eta, idazlea normalean ez da gezurtia, baina bai izaten da abentura zale xamarra naiz eta etxetik ez da asko urruntzen. Orduan, besteak ausartzen ez diran tokitara juten da idazlea bere irudimenarekin.
Eta hauxe da egin detena, alik eta irudimen gehien jarri, nolabaiteko relato borobil lantzeko bat egiteko. Hala ere, liburu honek fikzioa badu eta historia badu, ze, azkenean fikzio guztia Zumarragan eta ia dana Antioko inguru hauetan kokatuta dago, eta horrek behartu nau, datu historiko asko eman behar izatera, eta nik nekiena jarri dut, eta ez nekiena galdetu dut, eta aipatu nahi ditut, beti bezala Angel Cruz Jaka eta Antonio Pradaren lan zientifikoak ere lagungarri izan dirala kasu honetan, ezta? Eta ipuiari dagokionez, ezta? Azkenean ipuia da. Esan, ipui honetako protagonistak neskamutiko bat dirala, neska dantzaria da, argi deitzen da eta txistularia oian mutikoa. Eta dana gertatzen da Santa Isabel egun baten bezperan, udalak egin ohi duen segizio hori Antiora Ama Birjinari bisita egiteko momentu horretan hasten da ipuia, atera iristen diranean, atea itxita dago, ezin du segizioak ezin du barrura sartu, eta gaine ezin dute atea iriki, eta konturatzen dira tradizioa eten egin daitekela, eta nolabaiteko deskalabro bat da hori, Zumarragako historian sekulan ez da ezpatadintzerik egin gabe gelditu. Beraz, alkateak olako udal batza urgente bat eta konbokatzen du, baina han ez dago ezer konpontzeko modurik. Eta azkenean, auzia aurrera atera da behar dutenak txistulariak eta dantzariak dira, ez? Bere gain hartzen dute ardura gure protagonista hauek argi eta oian. Eta fikzio guztia gau batean gertatzen da, ez? Santa Isabel bezpera egun batetik, Santa Isabel egun bitarte horretan gau bateko historia bada. Baina, gau horretan, ezpata dantzaren inguruan dana magikoa danez, orduan ere magia gertatzen da. Eta, hor badago nik berreskuratu nahi izan duten personaje bat Antioko Serora izan dana, ez? Mendeetan Serora bat egon da hemen, eta gutxitan aipatzen da eta gutxitan gogoratzen dugu. Eta nolabait ere, gure bi protagonistek Antioko Seroraren laguntza izango dute, nolabait ere historian atzera bidaia bat egiteko, historia aurrera joango dira gure bi lagunak amets batean, eta horrela ulertu ahal izango dute denbora ezberdinetan ezpata dantza zer izan den, eta horrela gainditu ahal izango dute sortu zaien arazoa. Labur esan da hori da liburuaren argumentua. Liburua 6 ipui txikiz osatuta dago, ipui bakoitzak nolabait ere ipui bakoitzak garai bati lotuta dago, historia aurretik hasi eta gaur daino. Eta, ipui bakoitzean ezpata dantza badago. Garai bakoitzean gure komunidadeak, herritarrak etsai jakin bati aurre egin behar izaten diolako. Batzutan izurriteak dira, beste batzutan gerrak dira, beste batzutan doktrinak dira, garaian garaiko etsaiak izaten dituzte herriak, eta nolamait Zumarragarrek erabiliko dute ezpata dantza garai bakoitzean etsai horiei aurre egiteko. Ipui bakoitzaren hasieran sarreratxo bat, oso informazio laburra dago, garai horren ingurukoa, pixka bat irakurleak koka dadin, garai hortako ezaugarriak ezagutu ditzan eta ipuia behar bada hobeto ulertzeko. Eta esan da bezala, pertsonaiak aipatu ditut, neskamutiko hauek dira, badaude beste personaje batzuk, gertukoak, estereotipoak esaten zaizkienak, badago Zumarragako alkate bat, badago zinegotziak daude, idazkari bat dago, udaltzain buru badago, artxibozain bat badago, bake epaile bat badago, nolabait ere gure herri ordezkariak osatzen duten figura guzti horiek daude. Baten Mikel aurkitu nahi badu hor, ez da Mikel bakarrik, izan daiteke Mikel edo izan diran alkate guztiak edo izango diran guztiak, ez? Baina horiek ere ateratzen dira ipuian. Eta personaje historiko batzuk ere berreskuratu ditugu, fikzioan lagundu digutenak, esan da bezala Felipa Ormazabal, Antioko azkenengo Serora, Angel Cruz Jaka, esan polita izan da 15 urteko irudi batean bera ikustea, Josuk oso retratu polita egin dio, imaginatu dugu, ikusi dugu 15 urtekin Angel Cruz Jaka nola izan zen, eta ezpata dantza bat egin diote, aurresku bat egin diote gaina ipui honetan, bizitzan ez dakite egin zioten, baina guk egin nahi izan diogu.
Jose Horia eta Mikaela Zonzunegi trikitilariak ere ateratzen dira, erromeri bat behar gendun Antioko kanpa honetan, eta Juan Antoni Gurbeltz ere bertan azaltzen da, pixka bat tokatzen zalako, ezta? Eta, bueno, eta protagonista nagusia edo kokalekua, esan bezala Antioko inguruak dira, orain gauden toki hau. Eta hori da, gogoratu gainea Antio, bueno, orain eliza funtzioa betetzen du, baina, bueno, garai batean izan zala ere, batzarleku eta gotorleku ere izan zala, eta historia hori ere pixka berreskuratu da. Josu hitz egingo digu, baina, bueno, iruditeria, Antioko elizako iruditeria berreskuratu nahi izan dugu baita ere, eta hor danok ezagutzen ditugu, pues, dragoia, taiak, harria, zenbait fetxa, atera ditugu liburuan indarrean jartzeko, eta, bueno, pues, gazteenek edo ezagutzera emateko. Eta besterik ez, esan, bueno, ipuia esaten da neurrian beti ematen du aurrei zuzendua dagola, nik esango nuke aurreiritzirik ez eukitzeko, adini dagokion aurreritzirik ez eukitzeko, ipuia normal irakurtzeko, ez dago 12-14 urte euki beharrik ipuia irakurtzeko, penalitzeke. Eta besterik ez, bueno, aipatu nahi nuen Maku Oruezabal hemen gure hortuean egongo da, orain ez dut ikusten, bere izan dela liburuari forma eman diona, ez azkenean liburuak forma bat, itxura bat behar du. Eta bueno, Josurekin izan deten lankidetza aipatu ez, nahikoa gauza naturala iruditu zitzaidan Josuren gana jotzea liburuaren ilustrazioak egiteko. Berak baina badu estilo jakin bat, realista eta fikzioaren artekoan ikuste dut liburu honi oso ondo dijoakiona, eta bueno, pues gozada bat izan da berarekin lan egitea, bere talentuagatik, implikazioagatik eta laguntasunagatik. Hemen liburuak egiten diranean, pues gora bera asko izaten dira, eta orduan bata bera zetorrenean, bestea gora zetorren, eta horrela ibiera urte eta erdian. Eta besterik gabe, etxekoi eman nahiko nieke eskerrak, bestela etzan posible izango, liburu hau egitea, eta besterik ez. Josu. Bueno, nire partez ere eskerrak lehenengo etorri zeraten guztioi. Niretzako egun berezia da, bi gauzagatik, ez da? Orain dela 15 urte, hementxe eskontzen ari nintzen, horronduan. Eta duela 9 etxako txikia jaio zen. Eta gaur liburua. Gogoratzeko moduko data benetan. Eta emozionatu da deniten nahi zerrak. Eta, bueno, eskertu Makurire, egin duen lan borobila, nola gure marrazki eta letri forma eman dien, talde politi izan da. Eskertu ere Oiane Vicente eta Xavier Peñagarekan hori, hartu nituela horrela pixkat, pote frontuan, eta bueno, nire irudiak egiteko laguntza izan dianak, familiari ere bai, eta txineri ere bai, izan da lankidetza hori, niretzako ere oso politi izan delako, nire lehenengo lan liburu ilustrazio izan da, beste lan batzuk egin ditut marrazkian, baina liburu oso bat ilustratzea, nik aseran bai etzerran nien txineri, konbentzituta, baina ez nekien sartzen nintzen ikustu dut. Baina asko ikasi dut, izan da oso esperientzia polita, aberasgarria eta emaitzarekin, gaur jaio zegoen beste umetxo hau, asko maite dugu biok uste dut. Baita Zumarrako udalari ere eskerrak, proiektu aurrera egin atera duelako, eta bai txisturari eta dantzariei aukera emategatik ez da, hemen proiektu hau luzatzeko. Eta niri dagokiedan zatian, marrazkien zatian, intxinik esaten duena, ez da ipuia izan da ere, saiatu gera mundu guztiarentzako irakargarri zintzite genuken zerbait egiten. Orduan ilustrazioak, bai umentzako eta bai helduentzako irakargarri egin nahi izan ditugu, ez da? Teknika ezberdinak erabili genitzaken, baina nik uste izan dugu, akuarela eta eskuz egindako marrazkiek duten goxotasuna, olako produktu zaindu bat egin nahi genuela eta ematen ziola horrek, ez da? Ikusten genuen ere, Zumarragak eta dituen iruditeriak agian esplotatu beharreko zerbait izala, ez da? Eta ekarri izan nahi ditugu eta liburu honetan gerturatu nahi izan ditugu, esan duen bezala, dragoiaren irudia, ez da? Beti ere Jesusekan eragusten zegoena, baina oso ondo inorrek ez genekin azertzan. Eta orduen, gure liburaren atzekaldean agertzen da, eta espera ezagun, hemendik aurrera ezagun txoagoa izango dela, ez da, dragoi hori. Eta Zumarraga atal guztiok, izan dezagun dragoi hori ikasi
Ogeko maskota bezala, zara, pelutxe bat egin eta oia sartu gintezke berarekin ez. Ez bakarrik komentatuela modu komertzialean, irteran liburu esagala edukatzu de, 14 euroren truke, baina, bueno, etorri zaraten guztioi eta benetan eskertzeko, eguraldi honekin hona egotzea badakigu zer dan. Bueno, laminatxo batzuk egin ditugu, orduan, bueno, hemendik pasatzen balen bazate bukaeran, opari moduan lamina bat izango ez dute, tirada berezi bat egin dugu, liburuko ilustrazio batena, eta, bueno, hemen banatuko dugu, eta gero esan bezala, liburua salgai izango da bai kulturetxe, bai hemen interpretatu zentruan, eta baita ere Urretxu eta Zumarragako liburutegi guztietan, liburu denda barkatu. Liburu dendatan. Bueno, esanak esan, niri ezer gutxi. Liburua hartu eta liburuan barrena historian zehar motibo polita dela. Eta baita ere, eta ez da komentatu, eta ni komentatzen dut, produktu honek, liburu honek, azkenen liburu honek, bertan daukan horrenbesteko arima, horrek ateak zabaldu dituela beste proiektu batzuei, eta horiekin eta sorpresa izango ditugula. Alde batetik bertan agertutako historia eta kontakizun horien baitan izango degula, antzine, seguronik izango degula protagonista, eta baita ere Josuk eta bertan agertutako marrazki horiek izango dutela bere protagonismoare bai interpretazio zentro ontako horma hauetan. Aurreratzen dizuet, honek bai ahalbidetu dula harreman hortan, gerora oraindik ere proiektua eta interpretazio zentro hau bukatze aldera, falta zaizkigula eta Josuke bai izango duela, Josen marrazki horiek izango dutela honelako leku privilegiatu bat. Eta horrekin batera ere bai izan da, beraiekin landutako eta eztabaida horietan izandako hainbat eta bilera batzuetan, eta liburua berez ez dela bukatzen, liburua bertan, naiz da borobila eta esan izan dan bezala, pena merezi dula, zinez, pena merezi dula, eta gerora ere bai izango dula, beste aurrera pauso bat, esan bezala irikitako ate hoiengatik. Seguronik Antioko ate horrek zerikusi handia izan dula, eta emaitza ez dela hemen bakarrikan geratzen, baizik eta gerora biden izango dula ere bai beste presentzia garrantzitsu bat Zumarrako herrin. Besterik gabe, norbaitek zeozer komentatu esan, galdetu, nahi baldin badu ontxe du aukera, eta bestela, esan bezala, Josuk eta egindako ilustrazio horiek izango ditugu, eta gero tartetxo bat izango dugu, pixkate danon artene bai izketan iteko, eta bakoitzak dauzkane galderak bai, nahi baldin baditu konpartitzeko.